saiatu gera neurri handi batean legealdi e, e, bueno ba tresna importanteenetako ba Gipuzkoaren lehioak eta e, ateak zabaltzea beraz nazioarteratze enfokeak geroz eta garrantzi gehiago izan behar duela gure lurraldean. Ikuspegi hortatik ba garbi genaukan e, Europaren e, ikuspegia ere indartzea ezin dala, eta guk jarri dugu martxan nazioarteratze plan bat ikusten dugu gain gainera une hau aproposadala, aukera basortzen dala, ba, justu Europar batzordea 2008 eta eta hogei eperako e, zehaztu duelako estrategia bat. Gure asmoa nazioartaratze sarean, izenak diduen bezala, da justu sare bat dortzea. Gobernantzaren inguruko sarea, politika sozialen ikuspegikoa, gipuzkoan pilpilean dagoen kontu bat, Smart Cityren inguruan baita ere, edo baita ere honi lotuta sustapen eta garapen ekonomikoaren inguruko sareak. Ba, guzti horietan parte hartzea guretzako oso, oso garantzitsua da. Duela amalo hile bete, hasi ginen bisita bat egiten Bursela zera. Euskal delegaziorekin elkatu ginen, lehenengo gure kontaktua beraz beraiekin izan zan, bilerak egin dutugu baita Gipuzkoako udalekin. 2006an workshop bat antolatu genuen baita solairu honetan e, bertan udaletako ordezkariekin. Kezka behar erronka guztiak ere aintzat hartu genituen. Eta danazan komunean jartzeko estrategia bat. Gipuzkoako estrategia denon estrategia izan dadin. Eta Europa ondo ezagutzen duten ere, hainbat adituekin ere egon gara. Eta horrela, definitu dugu gure estrategia. Eta ekintza guztia hauek kontutan edukita, enmendik gutxira, eta ja zirkutua beraz izteko garaia delako, berriz ere, Bruselaseko ordezkaritzarekin elkartzeko garaia da, jaketeko zehatzmehatz e, zer den Europak eskaintzen e, diguna, nola egin behar dugun lan, eta ja, hemendik aurrera, hemendikan gutxira, ja lehenengo emaitzak ikusten asteko garaia delako.